Arratsaldeon, eta ongi etorriak Bilbo Zaharra Forumera, beti bezala, eta beste behin ere. Gaurko ekitaldi honekin, hasiera ematen diogu 16-17 ikasturteko ekitaldi eta hitzaldi kontuei, ikasturte aspaldi hasi izan, baina forumerako gaur da lehenengo ekitaldia. Aurpegi ezagun asko ikusten dut, ez da azalpen askorik behar. Bakarrik gaurko kazetari batek galdetu dit eta kaldean ere baten batek. Esan dit, ze gauza raroa antolatu dugun oraingoan, estereotipoetatik iesi, raroa, nondikan. Eta, pentsatu dut, igual, estereotipo hitz horregatik izango dela. Eta, begiratu dute hiztegian, eta egia da, Sarasunaren hiztegian ez dator, erderazko hitza nabarmena dalako, noski. Honaiz begiratzen, ze hitz izan diken horren antzekoa, eta, topatu dut, bat antzekoa aurre iritzi, esate baterako, kontuen idea eta zeren gainean daukagun iritzia kontrastatua ez dana, aztertua ez dana, edo hori badator, edo topiko hitza badator, beste bat antzekoa arketipoa izan daiteke, edo konbentzionalismoa. Alegia, euskal kulturan eta euskal gintzan dauzkagun, esan bezala, aurreiritzi kontu horiek eta horiek Bilbo Zaharra Forumean ez dira berriak, hori da betikoa. Betiko kontuei, betiko gauzetan gabiltza. Gaurko gonbidatua Koldo Izagirre da, eta berak ere oso titulo kuriosoa jarri dio bere hitzaldiari, eta nik neuk intriga handia daukat jakiteko zer esaten duen, ez dakigunez zer esango duen, ni honez pixkat begiratzen aurrekariak. Oain arte, Koldo Izagirrek zer esan duen, edo zer idatzi duen, pixkat honen gainean, gai honen inguruen. Eta, begiratu ditut papelak eta egon zan, oain dela 2002an, oain dela 14 urte, egon zan hemen, hitzaldi egiten, eta orduan ere gaia zan euskal kulturaren ajeak. Orduan, ajeak, estereotipoak, aurreiritziak, uste dut beti gabiltzala horretan, ez? Euskal kulturaren ajeak, eta orduko hartan, berak ipindizuan, bere hitzaldiari ipindizuen titulua izan zen, Greenwichekoa ez da meridiano bakarra. Eta horrekin, adierazi nahi zuen, Greenwichekoa danok hartzen dugula erreferentziatzat, eta kasik meridiano bakarra balitz bezala, baina berez, puntu bakoitzak, geografik puntu bakoitzak daukala bere meridianoa, eta orduan, hori izan zen bere hitzaldiaren izenburua. Eta gero, bere obran begiratzen egon nariz, gaur hemen ikusi dugun Koldo Izagirre da, pixkat, saiogilea, edo nola bain esateko, hor, propagandan esaten duan bezala, genero guztiak landu dituen idazlea. Egin du poesia, eleberria, egin du narrazioa, hiztegigintza, komikia, itzulpenak, gidoiak, danetik egin du, ez? Orduan, gaur ikusiko duguna, eta saiogilea. Eta nik bere obra guzti hortatik, gaur ekarri ditut hona, 2 liburu, pixkat iruditzen zait gehien
hurbiltzen dianak bere gaurko gai honetara. Lehenengoa erderaz dago, incursiones en territorio enemigo, eta bestia, oain 4 urte publikatua, autopsiarako probak. Zurraiatu ditut eta atera ditut zera batzuk, baina uste dut ez duela merezi gehiago, tituluak berak ere nahiko adierazgarriak dira, ez? Orduan, azkena, 2010an publikatua, autopsiarako probak. Hau esaten duan, ez da? Haue dira, nik behintzat, aurkitu ditudan aurrekariak, ez? Koldo, esan edo idatzi ditunan aurrekari edo iritziak, ez? Gaur ikusiko dugu gaur, ze esaten duen. Arratsaldeon, mila esker. Ez dakit, gertatu erreala den edo asmatua, Elias Canetik sinadurari gabeko idatzi labur bat atzeman zuen, ez dakit non, ez baitu esaten, Bigarren Mundu Gerraren aurretxoan hasi baino astebete lehenago zehazki hitz hauekin. Gaur gero ez dago zereginik, baina benetako idazlea banitz gerra eragotzi ahal izan behar nuke. Esaldi arroa iruditu zitzaion, nolaz idazle batek. Idazletzaren izen ona zikintzen duen pretensioa zen hura, munduaren hobetzaile izan nahi hori. Hurrengo egunetan ahatik ezin izan zituen hitzaiek burutik kendu. Apurka bestelako zentzu bat hartu zien. Lehenik porrotaren aitorpena, ezintasuna. Gaur gero ez dago zereginik. Eta ondoren, porrotari aitzakiak atera ordez, erantzukizuna, hitzaren balioaren kontzientzia, baina benetako idazlea banintz, gerra eragotzi ahal izan behar nuke. Euskal idazleok ez gara euskaldun normalak, idazleok oro har. Harreman estuagoa, sarriagoa, haserreagoa daukagu hizkuntzarekin, eta hitzaren indarraren jakile autak gara. Horregatik, Canetik aipatu idatzeari gerra kenduta euskara erantziko bagenio, ni naizen idazleak behintzat benetako idazlea banitz euskararen galera eragotzi ahal izan behar nuke. Aitortuko nizueke, bat ere, harrokeriari gabe. Artelan bat sortzeko asmoz, idazten jartzen garen aldi oroz, gure obrak mundua salbatu behar balu bezala saiatzen gara. Niretzat, gure hizkuntzaren galera arazo personala litzateke. Ez hipersensiblea naizelako, idazlea naizelako baizik, eta aldudan guztia eman ez nuelako sentimentuak horretaratuko ninduelako. Hori jakin da, agian, eroangarriagoak eginen zaizkizue hitzaldi honetan zehar azalduko diren eskasiak eta gaindidurak. 115 urte dira urten Don Miguel de Unamuno ospetsuak hitzaldi ospetsuago ura egin zuela Bilbo honetan. Jaitsi gintezela mandotik, argenezala kulturazko hizkuntza bat, gaztelania jakina, euskaldunago izateko, espainiar izanez, eta adar. Estatu elebakarrak ongi ordaindutako hitzaldia izan zen. Handik arat, berdintsuak errepikatzen jarraitu zuen egokiera zeukan guztietan. Ez euskarari buruz bakarrik, baita estatuko beste mintzeira guztiei buruz ere, mintzeirok denak espingardak zirela deklaratuz besteak beste. Espingarda, lehen adiera 1901 hartan, txispako eskopeta, arrunt luzea, moroek, zik, antzina erabilia. Espingarda, bigarren adiera 1901 hartan, andrazko, ez gizonezko, altua, argala eta baldarra. Zuen esku,
zer diren galegoa, katalana, euskara. Moroen garaiko eskopeta zarrak edo Andrasko altua, argala eta baldar bana, edo biak batera. Moroen garaiko eskopeta zarra lepoan dakarren Andrasko altu, argal, baldar bana. Destaina eta trufa eta imperioaren promesa. Horra euskaldunen metodoetatik bat euskara akabatzeko. Zabarra metodoa, baina gure erdaldunetan eta oro har estatuko erdaldunetan berebiziko eragina izan zuena eta duena oraino. Unamunok ukaezinako ezagutza eduki behar baitzuen euskarari buruz, katedratikoa baizen, filosofoa baizen eta bereziki euskalduna baizen. Gure zazpi kaletar gaztelagoa Bartzelonan azaldu da 1906an burua lehengo lepotik hitzaldi bat ematera Ateneu Enziklopedik Popularrek gonbidaturik. Hitzaldiaren aitzakian Bartzelonaz disfrutatu nahi, Sagrada Familia katedraleko lanak ikusiko lituzke gustura, bizita gidatuak eskaintzen dituztenez. Horrela jakinarazi dio, hirian lagun egiten dion Joan Maragall, poeta handiari, eta honek obrak zuzentzen dituen Antoni Gaudiri berari eman dio abisua. Artistak baldintza bat ipini dio Unamuno bizitan hartzeko, eta barre gaizto bat irten zaio Joan Maragalli. Burgesia landuak dakien jendetasunaz hartu du Gaudik Don Miguel. Esplikatu dio nola doazen lanak, amaitutako zati ez jardun zaio, baina espingarderaz. Don Miguelek ez dauka arazorik esandakoak ulertzeko, badu aski formazio filologikoa katalanari antzemateko. Don Antonik ez dauka arazorik Don Miguelek esaten diona ulertzeko, badaki gaztelaniaz, frantsesez, latinez egiten, moldaliteke italieraz ere. Baina Unamunok esandako guztia errepikatzen du Maragallek katalanez eta Gaudik esandako guztia gaztelaniaz. No me gusta, marmarka artelanak ikusten dituela eta poetak zintzo. No le agrada. Es un arte muy pinturero, es un arte emborrachat. Iguri batzuen simbolismo religiosoa esplikatu dio Gaudik. Me extraña que siendo usted tan inteligente crea en estas cosas. Eta Maragall Unamunorena katalanez ematen hasi orduko Angelusaren eskila. Gaudik kapelua kendu eta otoitz egindo filosofoaren aldamenean nabarmen. Hori ere irentzi egin behar izan du Don Miguelek. Nitasuna ez ezik, nikeria ere aski kolpatua baitauka espingarda ukaldiokin, Unamunok bere alderdira ekarri nahi du solasa. Eta hor jaurti du, jakin nahi lukela zer deritzon Gaudik bizitzaren sentipen larriari, alegia Unamunoren filosofiari. Joan Maragallek bere kontratuaren partea bete du, galdera katalanez errepikaturik. Gaudik kapelua jantzi du ostera, eta burgesia landuak dakien begiramenezko estilo zorrotzean aitortu dio. Els seus assajos em fan l'efecte de runes de casa senyorial, on s'amunteguen retals de seda, de vellut, de coses valuoses i lluents, però, en definitiva, tot plegat és per llençar. Eta Joan Maragallena egiten usten badidazue, zehaztu egingo dizuet Antoni Gaudí katalanak Miguel Unamuno gaztelauaren asperen tragikoi buruz pentsatzen zuena eta aurrez aurre esan ziona. Zure saiakerak jauregi baten hondakinak egiten zaizkit. Zetazko eta beluzko txatalen gauza balioz eta distiratzuen meta bat da. Baina azken finean, metako horiek denak harrika botatzeko dira. Gaudik lurralde bat markatu zuen, jakin ezazu nire mintzaira unibertsala katalana dela. Euskaldunok fiertasun handia daukagu. Arro gaude gure buruaz, baina ez dugu inoiz izan burgesia hori, artista hori, herritar hori, politiko hori. Arazoa ez da zenbat garen,
Badakigu 4, 1, 3, 5, 7 garela, kopuru txipia aldean ditugun erdaldunen aldean. Soziolinguistek abisatu digute, estatistiketan gora egiteak, hiztun kopurua handitzeak, ez duela ezer askorik adierazten, ez baldin bada kontuan hartzen hizkuntza minimoetarik goiti edo minimoetarik behiti dagoen mailadi sozialean. Arazoa ez da kopurua, arazoa hizkuntzaren koofizialtasuna da, nola gauzatzen den berdintasun teoriko hori. Arazoa, zati handi batean, gure jarrera da, gure hizkuntza indar politikoa bihurtzeko ezintasuna. Artista, herritar, politiko ez jokatzea. Hain gaude murriztuak, hain gaude egon nahi ez genukeen moduan non dena behar horretan Elkano eta San Ignacio bezalako figurak nazionalizatzen saiatu izan garen historikoki, gure unibersaltasuna erakusteko. Unamuno ere errekuperatu nahi izan dugu. Aberriak ergeldu egiten alduela ez da zaila onartzen. Arima galduak infernua baino lehen zerurako damutzen saiatzen zen bezala, gure Salvatore Michelena Frantziskotarrak Don Miguel Ardi galdua aberriaren soroera biltzen saiatu zen, Aitorren zakur leialak egin behar duen bezala. Unamuno, euskararen etsai gogorrena dugularik ere, euskal arimaren abokatu gogor ere bada. Euskal arima, horra zer asmatu diguten, oroz gainetiko egitura berria. Baina arima, adiera laikoan, norbanakoaren alderdirik personalena da, intimoena, zehar aldatzerik ez dagoen izaera. Arima kolektiboa aipatzea, molde finko batera kondenatzea da, eta ondorioz etnotipo kolonialera evoluzionatu barik iraun behar duen esentzialismo hilgarrira. Unamuno euskararen etsai genuen, ez edozelakoa, etsai gogorrena baizik, baina euskotar jatorra eizen. Ezinen egona, kontentagaitza, marmarra eta masia, negar jotzea, asalda aserrea, menderakaitza, bizinaia, agonia borroka, kontragite eta antagonia, etxipena eta etxi ezina eta itxaropena, askatu lehia, euskal mina eta arrandia, bakartasuna, hazi beharra, jaundu gogoa, ezilkor gozea, norberatasuna, langiletasuna, lastasuna, zintzotasuna, erligiotasuna. Harentasun, haiek denek, frogatzen dute euskal animaren aldeko abokatua zela, ez edozelakoa, abokatu gogorra baizik, Salvatore Michelenaren arabera. Euskal arima edo abendatza, abendaren atza, bersonen lelan vital delakoaren lurrinaren antzeko zer edo zer dukegu, elemento psikokimikoek osatua nonbait, eta sistema zientifiko edo filosofiko batean barik, poesiaren poderioz esplikatzen digu Salvatore Michelenak. Abendatz, eusko abendaren arnatz, gizaldiaren muñoz gure iraupenaren alatz. Eusko bular bakoitzeko zu eta laratz, arnatz, alatz eta laratz, abendatz. Ikusezina izen arren, Aitorren belauneko amak aurralez somatzen haugu sabelaren sabel, barren, zain eta mami tauparazten. Uka nahi hautenek ere, odolean aramate, gorrota hauteken arren, etzego hiri egiterik alde. Iduri luke, teknikoki bikaina eta funtsean utzala den abendatz poema hau, erdalkeria justifikatzeko egina dela beren beregi, nazionalismoaren mugarri berrioat izan liteke. Gainegitura espiritual bat, euskaldunak eta erdaldunak batzeko estalkia. Jaso dezagun behakoa apurtxo bat, ikus dezagun zer jarrera hartu zuen Unamunok berbarako galegoek
beren mintzairaren duintasuna defendituz eskolan zar-zedila eskatzen zutelarik 1931 konstituzio gorteetan. Unamunok barre egin zion 3 mintzaira periferikoetan posizio politiko ahulenean zegoen galegoari. Barre egin zion gezurrak esanez eta txalo erauntziak jasoz. Guri mandotik jaitsi eta gaztelaniaren unibertsaltasunean abia gintezela esan zigun bezalaxe, esan zien galegoei gibela behar du. Rosalía de Castroren unibertsaltasuna ez dagoela bere idatzi galegoetan, gaztelaniaz idatzi zituen haietan baizik. Honela, erantzun zioten galegoek Vicente Risco idazlearen ahotik, espingarderaz, gorteetako saio hartan bertan. Unamuno é un grande home, emperrado en conservar a súa cadeira social canto máis tempo poida. Coñece o seu público como se o parira, e sabe ben como lle ha de falar para aproveitar as súas flaquezas. Somente diste xeito ten explicadeira o que un home da súa alteza mental defenda a súa tese a poder de tópicos manidos, a poder de escamoteos lóxicos e a poder de facer rir a xente. Unamuno bere katedra soziala alden luzena gordetzeko amurratua den gizon handia da. Berak erditu izan balu bezalaxe ezagutzen du bere publikoa eta ongidaki zelan egin behar dion berba haren ahuldade ez baliatzeko. Horrela bakarrik esplikaliteke halako adimen maila duen gizon batek bere tesia topiko maiztu ez, amorruzko arrazoiketez eta jendeari barra eraginez defendatzea. Unamunok zer nahi esaten zuen esaldi biribiletan, baina galegoez edo katalanez edo euskaldunez esaten ahal zuen oro abstrakzio bat zen, berak bere gizara egositako laudorio pozoituak edo pergario merkeak, topiko kolonialak bete-betean, ezein oinarri soziopolitiko barik. Horrela, akabatzen dugu euskaldunok euskara, Unamuno gogo eta eusko baskora murriztuz. Horrela, akabatzen dugu euskaldunok euskara, euskal arima asmatuz euskararen zapalketaren kolabo izandakoa justifikatzearren. Euskal arima, hain zuzen, euskara akabatzeko tresna da. Urte batzuk geroago, Oteizak alma baska deskubritu zuen, oroit, kosketan den gurtuaren azpititulua, ensayo de interpretación estética del alma vasca, euskal arimaren versio universala alma baska hori noski. Alabaina, kosketan den argitaratu aitzin, 1963an, bere lagun Antonio Valverde Ayaldek, pintore idazleak, esana zion, 4 urte lehenago zertzen euskaltasuna. Agian, bere semearen gitarra lagun entzun duzu bere semearen bersioa. Herri honen mamia non dago, hauxe duk nire ustea, ez Kromlich ez dolmenetan, ez harrikoskor zarretan. Itxaso bazteretxetan eta mendi baserrietan, oraindik bizirik baina, utzako nilunpetan, estaltzera dihoakigun hizkuntza gurean. Unamuno etxeratzen saiatuta euskaldun batzuk behintzat asaldatu eginen zitzaizkiola igarriz, Euskal Herriaren monopolioaren aurka ekin zion Salvatore Michelenak bere saioaren zergatia azalduz. Euskal Herria abertzale ontxo hori bakarrik ez dalako, gutxiago euskal zale ontxoa bakarrik, ez da ere elizgizonen hori bakarrik. Euskal Herri egiazkoa, egunotako ezur eta mamizkoa, 1949an ari da, ez da zure edo nire utopiak nahi lukena, baizik ezur mamizko jendeek diran bezala direla osatzen dutena, guzion artean kopurutzen duguna. Gaurko Euskal Herri osoa ez dugu zuk eta nik soilki ezur mamitzen, ez integriste jauna, baizik abertzaleek eta karlistek, liberalek naiz komunistek, espainizale naiz frantzizaleek, katolikoek naiz bestelakoek, ondrauek naiz lapur likiskume eta beste barrabasek, baita oetxek ere zoritxarrez, baita gure artean hain gutxi ez diren peliokirtenek ere,
euskarazaleek eta erderaz jarduleek, zuk bezala pentsatzen dutenek, eta ez dugunok guztiok, eta beraz, guztion artean, baita unomonok ere noski, unamuno gizajoak ere bere aldez. Hori dena, euskaldun baten ikuspegia da, eta euskal idazle baten Euskal Herria. Kopurua versus kontzientzia, jendea versus herria, eta gatazkarik ez, unamuno gurea dugu, odoleko zenide gizajoa. Aitor dezagun, euskara akabatu egin dugula, Euskal Herri osoa, Euskal Herri egiazkoa eraikitzearren. Gabriel Arestiren hitzaldiak irakurriz ikasi nuen, jendea herria dela, baina herria ez dela osatzen jendearekin. Jendea une jakin batean hartzen baldin badugu kontuan, populu bat daukagu. Une bateko populua, terminologia soziologikoagoan esanik, biztanleria. Baina populua bere aldakuntza historikoan, bere evoluzioan hartzen baldin badugu, herria daukagu. Bere kontzientzia, bere borroka, bere kultura, bere hizkuntza mundu trukean etenik gabe garatzen aberasten den duen populuak osatzen du herria, hemen eta donon. Hizkuntza kode sistema handia da, memoria eta kontzientzia bat, berea, bere zauriekin eta bere lirikarekin, eta kode horiek denek komunitate bat sortzen dute, euskaldunen komunitatea euskaraz egiten dutenena. Unamuno, agian, oso importantea izan liteke Euskal Herriarentzat, baina bere paradoxaren alderdi makurra suertatu zaigu euskaldunoi, eta barkan azala Salvatore Michelenak, euskarak Unamuno persona non grata izendatzea beste erremediorik ez dauka galegoek eta katalanek egin duten bezala. Zertan ari naizen antzinako kontuokin? Antzinakoa anekdota da, ondorioak egun ari gara pairatzen. Michelenak eskaini digun Euskal Herriaren erradiografia horretan binomio antitetiko multzo bat dakardu. Abertzaleak, karlistak, liberalak, komunistak, espainizaleak, frantzizaleak, katolikoak, bestelakoak, ondrauak, barrabasak, euskarazaleak, erderaz jarduleak. Euskarak eta erderak, zenbatze aurkako horretan, joera politiko, religioso eta moralen mailako kategoria daukate. Horrela, hizkuntza, euskara izan, gaztelania izan edo frantsesa izan, ezaugarri partikular bat bihurtzen zaigu. Abertzalea edo karlista izatea bezalako kontu bat. Guri dagokionez, euskalduna izatea zaletasun bat izan liteke, joera bat, uste bat edo iritzi bat. Igorri luke, Euskal Herri oso eta egiazko horretan, hizkuntzek ez dutela zehartasunik, baina errealitateak oso eta egiazki erakusten digu, hizkuntzek beren azpian hartzen aldutela gainerako binomio guztiak. Abertzaleak, karlistak, liberalak, komunistak, espainizaleak, frantzizaleak, katolikoak, bestelakoak, ondrauak, barrabasak, izan litezke euskaldunak, hots, gaztelaniaz eta frantsesez ere egiten aldutenak, edo izan litezke erdaldunak, hots, euskeraz egiten ez dutenak. Frantsesak, gaztelaniak eta euskarak, gisa guztietako biztanleak biltzen dituen multzo bana osatzen dute, hizkuntzak direlako. Euskal Herria, geografia politikoak itotako herri baten izendapena da. Euskal Herria, erdaldunen herria da, eta euskalduntze prozesu batean dago. Euskal Herria, euskaldunen herria da, eta erdalduntze prozesu batean dago. Erdalduntze eta euskalduntze prozesu biek talka egiten dute, eta talka hori soziala da, politikoa da. Borroka sozialak ez dira zertan borroka linguistikoak izan, baina hizkuntzen arteko talgak guztiak dira desoreka sozial eta politikoaren aldaera linguistikoa.
Ez dakit zenbat bider esan diguten gaur egun munduan 5 edo 6 milioi mintzaira dauzkagula, gehienak idatzi izatera heldu gabeak eta ez dakigun beste mordoska bat identifikatu gabeak. Ez dakit zenbat bider esan diguten munduko mintzaira gehienak desagertu eginen direla 2 edo 3 belaunalditan. Ez dakit zenbat bider esan diguten galera horrek munduko mintzairen 98% suposatzen duela eta zenbait kasutan erro bereko mintzaira multzo osoak suntsitzea ekarriko duela. Euskaraz bizi nahi dut. Ez dakit zenbat bider eskutatu diguten zenbat izanen diren desagertuko ez diren mintzairak. 100 mintzaira izanen omen dira desagertuko ez direnak. Ez dakit zenbat bider eskutatu diguten zein diren desagertuko ez diren mintzaira horiek. Estatua duten mintzairak izanen dira, hain zuzen, desagertuko ez diren bakarrak. Egin dezagun estatuaren eta mintzairaren arteko lotura. Zer ateratzen da? Derrigorrezko hezkuntza. Desagertuko diren 5 eta 6 milioiken 100 mintzaira horiek denak 2 edo 3 belaunalditan dira desagertuko mintzaira horien hiztunak derrigorrezko hezkuntza hartu eginean. Eskola, kulturak suntsitzeko makinaria gisa. Hots, munduko biztanleen, alegia, munduko hiztunen 180 eta 18 berea ez den mintzaira ofizial bakarra duten estatuen barruan bizi direlako dute galduko beren mintzaira. Euskaraz bizi nahi dut. Asimilazio horren abiadura motelaraz lezaketen faktoreak 2 baino ez dira, soziolinguisten aburuz. Bata, derrigorrezko hezkuntza estatuari garesti xamar gertatzen zaionez, eskolatze programak ez edatzea edo gibelaratzea zenbait herrialdetan. Bestea, derrigorrezko hezkuntzak tupuste egitea bere buruari leial izateko kemena daukan herri batekin, alegia hiztun multzo fier eta konpaktatu batekin. Gu fiertasunez polito gaude. Konpaktatuak ordea txarto gaude. Ziur. Fierreto konpaktatuak katalanak daude. Euskaraz bizi nahi dut. Segi zure pankarta hori eskegitzen balkoi guztietan, noizbait helduko da eta zure naia beteko duen miraria. Erran nahi baita, estatuak kudeatzen duela gerra linguistikoa, estatuak alegia gure buruzagiek. Euskaraz bizi nahi dut. Beraz, ez zara euskaraz bizi gura duzun beste, ez zara bizi gura duzun beste euskaraz ezaguzu ba, zergatik? Ezaguzu zergatik ez duzun bizi ahal euskaraz, zerk eragozten dizu, nori zuzendua da euskaraz bizi nahi dut hori, hain da xaloa aldarria, hipotesiak egin genitzake. Euskaraz bizi nahi dut, horrek adieraz lezake adibidez, euskaraz bestela bizi nahi dut edo ez dut euskaraz horrela bizi nahi. Alegia, euskaraz duintasunez bizi nahi dut edo euskara duintasunez bizi nahi dut. Alegia besterik gabe duintasunez bizi nahi dut. Eta pankartak dioena beste hause balitz, euskara bizi nahi dut. Euskara pizteko, bizitzeko, bizkortzeko, biziagotzeko, gerran sartu beste erremediorik ez daukagu, sentitzen dut. Ez dago astirik, bizi nahi dugula esateko, zerua misilez betea dago. Banoa kalean eta stop war ikusten dut urumea gaineko zubi guztietan, stop war. Bitxiak gertatzen ari dira 2016 honetan Europako hiriburuan. Abiatzen naiz Maria Cristina Zubian barrena edo hobeki esan da Mile of Peazen barrena eta horra non ikusten dudan egitura bat urumea ibaiaren erdian azalean zutunik. Euskaraz bizi nahi dugunok, espero dugun mirariaren handia konpreni dezazuen, sinet segidazue egitura hark gu hitza osatzen zuela, harrigarria. Beakoa egiturari korrontearen erdian eusten dioten estatxetan zehar eskumara lerratuz, jo ikusi dut Y-koa, o, ibai ertzeko paretan, ezkerrera lerratuz, ni.
jok eta nik gu bat osatzen aldugu, zeinen zoragarria. Gurutzatu dut errepidea eta zubiaren beste aldeko eskudelean geratu naiz. Tramankulo berdin bat ibaiaren erdian, nosotros bati eusten diola zutunik. Ibai hartzeko paretan, igarri diozue, batean tu eta bestean zu. Zer polita, tuk eta zuk nosotros bat osatzen alduzue. Konstrukziones Murias S.A.k lagundutako instalazio artistiko honen esplikazioa irakurri nuen paneltxo batean, gaztelaniaz eta euskaraz zegoen, inglesez stop war, baino ez hiri osoan. Esperientziak trukatzetik, integraziotik eta banatzen gaituen guztiak gainditzetik nosotros gu agertzen da. Nosotros gu elkargunea baita eteteko eta bestearekiko edozein motatako errezelo gainditzeko elementu gisa ere. Gure banakotasuna atzean uzten dugunean eta besteekin bat egiten dugunean, izen ordain bakar batean pentsatzen dugu nosotros gu. Lotzen gaituen eta aurreitzien esiak apurtu behar direla erakusten digun izen ordaina bizikidetzaren eta bakearen tokia. Eta gauez argistatzekoak baitziren, zu, ni, jo, tu, nosotros, gu, haiek, ederki emanen zuten urietan, aurkezpen testuak zioen bezala, izen ordainen argi materialtasuna ur lasterrean, esperientzia kolektiboaren jarioan errefraktatuko zen. Aurrera jarraitu nuen Mile of Peazen barrena, 41 metroko aldean, stop war ikusten nuen, stop war. Eta nere urtean, George Bush, Tony Blair, Barack Obama, tipo horiek bai egiten dutela ingles ona. Burutik ari zitzaidan egiten. Ni horrek urteak daramatza behartutako guztietan jo izaten igrekoa. Baina ez dut inoiz ikusten tu horrek zu aizu esaten, ez niri ez zuri. Nola te da posible nosotros gu edo gu nosotros izen ordea osatzea behartuta ez bada. Baina inor behartzen badut esiak jasotzen ari naiz, esperientzia kolektiboak boikoteatzen, elkar bizitza apurtzen. Noiz baitu hartu nintzen, ez dudala deus ulertzen instalakuntza artistiko ez, eta lasaitu egin nintzen. Ospatzearen, ohi gaineko bat hartzea otu zitzaidan Chardonnay batekin, baina zinkera aurreratu baikoz, zer nahi du jaunak, galdetu zidan tabernariak, eta berriro egin zitzaidan burutik. Hori, Ama Virginiak berak ere ez daki erantzun bainion kasik. Stop war, imperioaren mintzaira bakearen ikur. Gure euskalgintzak bere kudeatzaileek ditu. Kudeatzaileek bere ugazabak dituzte. Ugazaba horiek geuk bozkaturiko alderdiek ezarritako agintariak dira. Eta agintari horiek planifikatu egiten dute. Beren zabarkerian, beren utzikerian ere planifikatu egiten dute. Lehenik Euskadi es lo que importa, guerra. Denon herria, un país compartido, guerra. Eta gerra hori, in vitro esaten zaiguna, in vivo frogatzea da. Arazil, Ninjoles, Ferguson, Fishman genituen erreferentzia nagusiak elebitasunari eta diglosiari buruzko teorietan 1900 eta 1970ko urte multzoan. Orain, Fishmanek erreferentzialtasun berri bat hartu du euskararen etorkizuna diglosia eredu aurreratuagoan ikusten duenez geroztik. Adibide mordoska bat ematen digu eta bitxia da, dirutza eta froga aipatzen du sarritan, administrazioaren gastuekin kezkatua balego bezala eta euskaldunok el imposible vencido idazten biziko bagina bezala. Ez dakit zer egiten duen garrantzitsu astrofizikarentzat euskaraz irakatsia izateak. Naturzientziak euskaraz egin daitezen behar den alegin eta dirutza inbertitzeko eskatuz, inori ez diozu ezer frogatzen. Munduko literatura garaikidea euskaratzeko dirutza inbertitzeko eskatuz,
inori ez diozu deus frogatzen. Gizon jakintxoak dio izeneko artikulu ederrean, Daniel Escribanok puntuz puntu argitu duen bezala, Euskal Herriko erdaldunak bigarren mailako herritarrak izateko arriskuan daudela ikusirik, diglosiaren aldeko teorikoa bihurtu zaigu Joshua Fishman. Ez naiz horretan luzatuko hemen, testuaren azpiko testua azaldu nahi nuke, idatziaren barneko egitura saukona, esaldi horren bihotzaren taupada. Ez dakit zer egiten duen garrantzitsu astrofizikarentzat euskaraz irakatsia izateak. Esaldi perfektua, perfekzioak ematen duen ikara horretan, ze izan ikaragarria da esaldia. Ez dakit zer egiten duen garrantzitsu astrofizikarentzat euskaraz irakatsia izateak astrofizika osatzen da. Zientzia jainkotzea, irakaskuntza jainkotzea, ikastea menostea, gizakiaren ez deusa ingeles hizkuntzaren interesen aitzinea. Hori da, ez dakit zer egiten duen garrantzitsu astrofizikarentzat euskaraz irakatsia izatea. Astrofizika, ez dugu bar. Zertarako nahi ote zuen Obamak Marte bizigarria egin? Ez dugu bar. Iez egiteko arraioa, Ray Bradburyk arrazoia zeukan, Obamak badaki lurraren kiskalmen nuklearra noizko planifikatua dagoen. Lehen hizkuntza espainiera duen jendea topatuko duzu, eta beraiekin harreman egokiak izatea garrantzitsua delakoan nago, Fishman. Interakzioan bizitzea haiekin, eta hori haien hizkuntzan egin ahal izatea zenbait gai eta zenbait egoeratan. Ez dut uste desiragarria denik haientzat Euskal Herrian bigarren mailako hiritarrak izatea. Fishman. Bera, ez dut uste hori denik euskaldunek egin behar duten borroka. Eta nik uste dut zuek hori egiten baduzue, haiekin honek negoziatu indu. Egokitze ohoretsua batera iristen bazarete, haiek euskara bigarren hizkuntzatzat hartuta urrunago joango direla, negoziatu indu gure bigarren mailako herritarrak izateko arriskuan dauden multzo horietakoekin. Nola enganatu duten Fishman doakabea? Baten batek sinetxarazi dio euskaldunak lehen hizkuntza euskara dutelako direla euskaldunak. Jo, nosotros, tu, ni, guzu, esiak apurtu interakzioa, stop-war, egokitze horretze bat, arraioa Mr. Trump, egokitze eta elkarketa horrek izan ere, zer dakarkit gogora, badakarkit gogora zeraren bat, egokitze horretzu, bai, hori eta bera, topiko estilistikoa, capitulación honrosa, rendición honrosa, stop-war. Fishmanen arabera, aurul gaudenok gara, euskaldunok egokitu behar genukeenak, borrokan inor mindu gabe. Errangabe doa noski, zakur handia aserratzen bada, gaiztoa izan litekeela. Euskaldunon egunkaria bortxaz zuntzi lezakeela, adibidez, atxilo ditzakela direktiboak, tortura ditzakela. Otsantasuneko aholku hauek ezin tenorekoago etorri zaizkie gure kudeatzailei beren gerra berria deklaratzeko. 21. menderako hizkuntz politika diglosiara egokitzea izanen dela erabakiz. Horrela, akabatzen dute euskaldunek berek euskara in vitro egiten dituzten alkimia loarazleekin. Porru dela adieraztea debekatu diote aurten saltzaile bati. Bai, baina Gasteizen gertatu da esan zidan euskaldun batek. Euskal Autonomia Erkidegoan gertatu da, hitz egin dezagun garbi, euskarako ofiziala den lurralde batean. Inbibo bizitzea zoragarria baita. Inbibo, azken hauteskundeetan, Euskadiko alderdi sozialistak
bideo demagogiko gogoangarri bat egin zuen euskararen lepotik. Hautagai sozialistek zin egin zuten Jaurlaritzan sartutakoan euskara desagertaraziko zutela kargulanterako oposaketetan. Lerrusismo hutsa. Ikusi egin behar luke Joshua Fishmanek bideo hori. Jakin behar luke zenbateraino gauden ohorezki egokituak. Ez diogu inori atea isten. Eta atea ez iste hori, zabaltasun hori hots, gure egokitasuna euskararen baztertzeko argudioa da. Zer esanen lukete ateren bat itxiko balitzaile? Euskara beharrezkoa bihurtzen dugula? Ez. Debekatua dagoela, porrua porru dela adieraztea. Euskara, erdaldunak administraziotik desplazatzen dituen injustizia da. Publizitate politiko egoengarri hori nondik edo handik botoren batzuk biltzeko alegin desesperatua izan zen. Ikusia zegoen, PSOEk gobernurako bidea emanen ziola eskuinari Madrile, eta hori ez ziotela barkatuko hemengo hautesleek. Bazekiten eta terrorismoa ezin erabiliri, euskara erabili zuten biktima berriak sortzeko, beraiek salbatzaile, soluzio demokratikoak. Bideoa bera bezain interesgarriak dira bideoak euskaldunen artean eragindako erreakzioak. Oro har, euskarari egindako erasotzat hartu genuen euskaldunok. Hainbat garrena bai, euskarari egindakoa. Ez guri. Euskara gure gorputzetik ate dagoen gorputza baita. Ez da gure mamia aialdi ezionaren iruntzira. Horrela akabatzen dugu euskara, euskaldunok. Baina sozialistek hautesleari eskaintzen diotena lanpostu on bat lortzeko aukera da. Kargulantaren mauka, euskara jakitea eskatu gabetarik, errazagoa izanen da lehiatzea. Interpretazio sozial bat eginik, eta ez interpretazio kultural hutsa, euskaldunok zirkuito ekonomikotik eliminatzea da, PSEek eskaintzen duena. Guri hizkuntza maiteak jarraituko baitu beti ateetan, karteletan, agurretan. Erdaldunak zein euskaldunak norbere hizkuntzan harta genezakeenon multzo osoari lehiatzeko eskubidea kentzea agintzen zuen publizitate horrek. Eta eliminatzearen arrazoia funtsean, eguneroko bizian euskaldunok erdaldunari atea ez istea da. Erronka egiten digute, ausar zaitez istera, ikusiko duzu. Ez dakit hori ulertzera iritsi garen. Euskara akabatzeko, herritarran baitan dagoen euskalduna akabatzea iduri luke logikoena, baina gurea berezi xamarra baita beti, alderantziz gertatzen da, gure sintaxian bezala. Herritarren baitan dagoen euskalduna akabatu ordez, euskaldunaren baitan dagoen herritarra hiltzen dute. Euskaldunek berek euskara akaba dezaten, euskalduna izatea, eskubide politiko eta ekonomikoekin zerikusirik ez duen entelekia bat balitz moduan, euskaldunok robot linguistiko hutsak bagina moduan. Urtetan erabili izan dugu ahotan MLNV akronimoa, zenbait zirkulotan behintzat, LN, Liberación Nacional. Orain ez dugu olakorik entzuten ez irakurtzen. Hirugarren mundukoak ineneko terminologia bide da. Orain lehen munduan bizi gara eta estatua entzuten dugu. Eskoziak zer dioen, Katalunia zertan ari den horretara. Gure esku dago, zer izanen da ba? Deno dakigun hori. Euskal Harima, kargela. Urolaldekoak eta Iruñeakoak salbuetsita zezenketak lasai debekatu ahal izanen ditugun garai edo baratze idiliko horren bila gabiltzala, txol zaila da jakinen zein izanen den gure hizkuntzaren estatusa. Euskalduna izatea ez dela derrigorrezkoa euskalduna izateko, antzeko bat entzuna naiz eta irakurria ere bai. Euskalduna izatea ez dela derrigorrezkoa euskalduna izateko. Euskaldun ezaugarria
zenbait testu teorikotan, ez zaio euskaraz egiten duenari eransten, EAeko biztanleriari baizik. Gaztelaniaren basko hitza bizkarroi euskarak. Leharratze semantiko bat ari da gertatzen, eta baliteke euskaldunok beste izenen bat asmatu behar izatea euskaldunon multzoa izendatzeko. Egin ditut saio batzuk belartxo gineak pipatuz eta ez dut ganorazko deus ere harrapatu izan. Ke artean, ordea, pentsatzen jarri nintzen noiz esan ote zidaten euskalduna azkenekoz, eta ez daukat komutan. Zerga ordaintzailea, konsumitzailea, kulturjalea ere esan didate, privilegiatua, erradikala, eskubideduna, autonomoa, euskara dakien herritarra, kategoria mordo bat eman didate nere burua definitzeko, euskaltzalea, ekolo, gizonezkoa, euskal idazlea, abertzalea, adin lorekoa, garraio publikoaren erabiltzailea, zero favorlea. Okerrena ez da erotu egiten nautela, okerrena da ez dudala nire burua errekonozitzen ahal gizarte horretan, multzo horretan. Eta nik euskaldun bezala egon nahi nuke fitxatua euskaldunen multzoan. Indar sozialik ez daukan euskalgin bezalako zerbait naiz, eta beraz ez dut eskurik euskaldun gisa erabaki politikoetan. Eliminatua nago zirkuito ekonomikotik eta eliminatua nago zirkuito politikotik. Aldarri egitera kondenatu naute, herri indikatzen bizitzera. Politiko euskaldunek ez naute ordezkatzen, beren alderdiak ordezkatzen dituzte. Nola lortu euskaldunok euskaldun legez ordezka gaitzaten? Barka groutxokeria euskaldunok geure burua ordezkatuz. Euskaldunok multzo bezala funtzionatzeko mekanismoak sortuz. Euskaltzaindiak ez du balio, biztan da. Euskara eta euskal kultura sailek are gutxiago. Idazle elkarteak ez du balio, euskararen erakunde publikoak ez du balio, UEMak ez du balio, Euskal Herrian euskarazek ez du balio, Bersozale elkarteak ez du balio, Durangoko azokak ez du balio, ikastolen federazioak ez du balio. Eskale bizitza laga eta bizitza politikoa behar du guri hizkuntzak. Euskaldunok multzo politiko bezala azaltzen ez bagara, euskara beti izanen da sektore bat baino ez. Egitura politiko bat behar du guri hizkuntzak. Alderdi guztien gainetik euskal arima eta Unamunoren filosofia meta aldera baztertuz. Eta hori lobby bat izanen litzatekela esaten badidazue, ez nintzateke bat ere harrituko. Euskarak bere subiranotasuna aurkitu behar du. Alderdi abertzaleek botorik galtzen ez duten bitartean, euskararen erruz, egoera berean jarraituko dugu. Trufa berdinak pairatuko ditugu, epelkeria berdinak aholkatuko dizkigute, eta euskara egokitasun fismandarrean akabatzen jarraituko dugu. Urriaren ondarrean, euskararen paradigma berria artikulu interesgarria argitaratu zuen Joseba Alvarezek. Donostiako bulebarrean herri harresia eraiki izanaren emaitzetako bat izan den lurralde askea komunitatearen filosofia azaldu zigun bertan euskara ardatz. Euskaldungoa kezkati dabil eta dekalogo bat ere proposatzen du aukerak egikaritzeko. Eta honako leloarekin bururatzen du artikuloa. Bizi gaitezen euskaraz, euskaraz goberna gaitezen. Nik beste hauxe espero nuen, goberna dezagun euskaraz bizi gaitezen. Edo zorrotzago hobe, goberna dezagun euskaraz bizi gaitezen. Euskara kultur tresna eder eta bortitza izan dadin ari gara aleginean, baina euskarak ez du aintzina eginen gure borroka alor linguistikoan eta alor kulturalean mugatzen badugu. Ez dokamairu, ez da konprenitzen ahal, ez bada bere garaiko ingurua barrean, ura gabe saio bikain eta elitista bat zatekeen.
Euskararen egoeraren kausa ez da erakargarritasun eza, ez da kultura edo modernitate arazo bat. Euskal Herriko kantua euskaldunek bideratua da aspalditxo. Badira urte batzuk, Euskal Herriko erdal idazleak ez direla gurasokeriaz mintzatzen ahal euskal literaturaz. Bersolaritzan ostera ez dugu parerik 1000 kilometroren inguruan. Euskararen egoeraren kausa atzeman behar dugu, eta koordiniki erakutsi. Zein dira Espainiako eta Frantziako estatuen dominazio tresnak Euskal Herrian? Bidea luzea da. Bidea gogorra da, bai. Baina bidea azkartuko dugu euskara. Aipatzen diguten euskal estatu hipotetiko horrek ez du bihurtuko euskara bere gizartearen hizkuntza, baldin eta euskara aurretiaz estatu horretara eramanen gaituen tresna linguistikoa bihurtzen ez bada. Baina, ondikotz, euskaldunen botoen premian gara erreferenduna irabazteko. Logika horretan ulertzen da gure kudeatzaileen jokabide diglosikoa. Elebitasuna gure ahoan, gure buruan, gure kalkulu uzkurrean, tresna bikaina euskara egunoroz akabatzeko. Horrelaxe akabatzen dute gure elite politiko euskaldunek berek euskara secesio linguistikoa eginez. Frogatua dugu Irlandan eta ia Afrika osoan, borroka linguistiko-kulturalak eta borroka politikoak zein bere alde ez dutela estatu euskaldunik ekarriko. Analisiak bateratua izan behar luke eta ondorioz estrategiak ere bat. Errealista naizela uste dut, baina ez nintzateke errealista izanen konfluentzia hori egungo egunean egingarria dela esanen bano. Katalanek berek hain konpaktatuak egonik lanak dauzkate. Martxoan, 250 idazle, itzultzaile eta hizkuntzalarik manifestu bat atera zuten per un veritable proces de normalizació lingüística a la Cataluña independente. Esanez, katalan hizkuntzak ez desagertzeko ezinbestekoa bilakatu behar duela esparru guztieta. Arazoa ez da zenbat garen. Badakigu 4, 1, 3, 5, 7 garela, kopuru txikia, kopuru txipia aldean ditugun erdaldunen aldean. Arazoa, nik uste, euskaldunok multzo gisa identifika gintezkeen erakunde politikorik ez edukitzea da. Estakuru mordoska bat asmatu dute euskaldunek berek horrela izan dadin. Arnasguneak dauzkagu, atera kontu. Egungo alderdi politikoak bideratzea baino, egingarriagoa litzateke nire uste arroan, mugimendu berri bat abiatzea, praktika politikoa, praktika linguistikoan gauzatuko lukeena eta praktika linguistikoa, praktika politikoan. Diagnostiko bera, estrategia bera. Baina, inoiz alakorik lortuko balitz, kontzienteak izan behar genuke, deskalifikazio latzak etorriko litzaizkigukela gainera. Etnizistak, komunitaristak, arrazistak, xenofoboak, antiabertzaleak. Eta gure jarrespena, ez lur, ez odol, hitza. Euskaraz egin nahi duen oro da euskalduna. Euskalduna izatea autu bat da. Baina, Jose Luis Otamendiren baimenarekin, lur bat ere zor diogu euskararen minari. Lurralde askea edo Bizkaia maite edo zen. Eskerrik asko, Koldo, izandiagatik, oin gure txanda da galdetzeko.
Inkesten arabera euskaldunak edo euskara dakitenak edo euskararekin behintzat laukitxoa betetzen duten horiek milaka batzuk dira. Soziologikoki ez dakit, baina multzoan 700.000 dira. Horietako zenbat izan ote litezken boto emaile, ez nizuke ezin dizut esan, baina milaka batzuk. Kontradiziorik ez dagoen bitartean, epelean egosiko gaituzte. Hori da nire uste arroa. Galdera bat dut, oain dela 10 bat urte, zuek sinatu zenuten agiri bat Euskadi sarien kontra, literaturako Euskadi sarien kontra. Ze bide edo 10 urte geroago, zer reflexio egiten duzu horren inguruan? Euskadi sarien kontuan? Bueno, han gure, nik uste dut aurkezpenean garbi esan genuela, ez ginela korektibo bat, baizik norbanako kopuru bat. Eta horrek norbera inplikatzen zuela, eta batzuk ura sinatu eta presentatu izan dira. Eta baita irabazi ere, Euskadi saria eta hartu inork ez ditu deskalifikatu, hango inork ez du esan traizio edo olakorik egin dutenik eta zer ere askatasun osoa genuen danok, ondoena iristen zitzaiguna egiteko. Ez dakit hortik doan galdera, o? Nekien batzuk irabazi ditela. Bai, ez dakit, ez dut segitzen kontu hori. Eta, nik sari batzuk irabazia naiz, eta horretaz ez oso interesantea nik esan dezakedana, baina sariak oro har, horretaz ari garen ez, diru asko da saria. Eta hor, ikusten kanpotik ikusita agian, hemen dira hauek, hemen berriro ere, zuek esan duk, eta ez ginen kolektibo bat. Hemen dira hauek beti administrazioaren kontra, jaurlaritzaren kontra, ez dakiz zer, bakizer, hau, betikoak. Egin liteke hori baino. Benetan, idazleak ginen. Eta idazleak guztiok dakigu, 2-3 izen kenduta, Euskadi saria ez da errepikatuko. Alegia, behin, irabaziko duzula 2-3 aldiz, hortarako izan behar da oso ona baino gehiago. Eta adibidez, oso zabaldua da idazlen artean hauxe. Sari hortan, banatzen den diru kopurua, erabeliko balitz, idazteko bekak emateko, sekulako mesedea, bat, idazlentzako, 2 literaturarentzako. Idazlentzako gehiagotara iristen dalako, urtebete, 2 urteko liberazio bat, obra on bat egin alizateko edo bentsat ganoraz, kontzientziaz, nahi duzun zehortan, eta arrastaka ibili gabe, esedentzia txiki bat eskatu eta diru horrekin, adibidez, lana daukanak, eta gazteak arrastaka ibiltzen direnak autonomo gisa, batzutan kotizatuz, beste batzuk kotizatu gabe. Desastre bat, idazleak, idazle gazteak, eokiko lutueke zea bat. Eta noski baldintza on horietan idatzitakoa beti izango da hobea,
arrastaka edo loari kendutako orduetan idatzitakoa, baino hori oso zabaldua dago idazlen artean. Eta benetan hori da, nik personalki eta beste lankide askok pentsatzen duguna. Dirutza hori, benetan nahi badute literatura lagundu, dirutza hori bihurtu beka eta baina noski sariak badu beste zea bat ere, agian editorialek elukete hain erraz men egingo. Ze editorialentzako zintiloa jartzea Euskadi saria eta bar, ez dakigu ze suposatzen dion salmentetan. Eta behar bada, hor ere txokengo patronala eta langilea. Eta langileoko pentsatzen dugu, patronalak asko saldu nahi du. Asko saldutare letxoak, baratzean letxoak egiten dituen ari bezalaxe gertatzen zaio, gutxiena ere bazten duena idazlea da. Gutxiena. Kontrato drakoniano batzuk dauzka. Unamunok zari batean, ze ideien bat asmatu edo bota izan alzuen honek bizkaitarrizmari buruz, sozialismari buruz, euskalarimari buruz, ze asmatu diteke horretan, eta alda idazkinen bat, ze ez da esaltzen. Ez nik ezin dizut olakorik esan, ez naiz Unamunon espezialista, ez naiz eruditua, ni idazle bat naiz. Eta orduan, handik eta hemendik ikusten dudana, nire buruan pelikula bat montatzen dut, baina, gidoitxo bat, hitzaldi bat emateko, baina, ez dakit. Fishman aipatu duzu, eta hemen ez dakit, apurbak eskatuta gauden euskararen eskuratzea, normalizazioa eta asunto egiten ibiligarren eta argi ikusi da zure hitzaldian ere esatu baterako honek buesan garaian halako teoriko apur bat holakoak ekartzen zituztela hemen, baina bazeuden aurretik beste teoriko batzuk, Txepez dala, Chomsky nik uste du diferenteaz dala Fishmanetik. Eta Fishman berabe nik uste dut orain hasi dela horrelako zelebrekeriak esaten ez da, edo ez dakit, baina moda jartzen direla une batzutan teoriko batzuk. Eta orduan komunikabideak aipatu nahi dituen hemen baita ere. Esate baterako zeri ematen diozu, adibidez koldo, zure hitzaldia gaurkoa. Nik uste dut komunikabideak batzutan ematen diotela agotza Fishman modukoari edo Unamunon modukoari, ezta? Eta orduan hor nik uste dut baita ere presionio edo nik ez dakiz zer egin beharko litzateken, baina zeu zer egin beharko litzatekela beti batzuk egoteko hor aguazabalik eta azkenean basartu egiten da barrura. Eta beste batzuk, halako hitzaldiak eta ez dira arruntak gaur egon, zu bezala eta behar-beharrezkoak. Nik ikusten, argi ikusten dut hori bat. Da bigarren gauza, hori bat apurtxu bat neuri zure hitzalditik etorri zaidana. Eta bigarrena ostera izango litzateke erratuta bestela egon naizela, orain zuk eta gainera forogatu moduko bat egin dozko, gu nazio bat edo izango bagina independiente edo, nik uste nuen hor euskerak aukera asko eukiko zuela, baina zuk ematiozu buelta, aurretik ez badaude, ez baditu gauzak argi, zer zan nahi du egitura batzuk eukitzea, ez da, hori apurtxu bat, nire kezka gaurkoa. Bueno, azkenek kontatik hasiko naiz, eta, Sabino Aranak, uste dut, askotan aipatzen da, hori ez dakit aipamenetatik, Sabino Aranaren obrak, zeak dira, eta ez dakit gauza asko esan zituen, baina ez korpus teoriko batean, Sabino Arana
politiko handi bat zen, eta politikoak bezala egokiera zuen momentuan idazten zuen, eta kontradiktorioa izan ziteken, normala, eta gauza interesanteak ditu, besteak ezain beste, eta baina korpus teoriko bat ez duen ez nik ez dut ezagutzen dana irakurri behar nuke, eta horrekin idea bat hartu. Baina bada errepikatzen diren Sabinoren hainbat esaldi historikoen artean bada bat, euskaldun bat euskaraz ez jakitea tristea izango litzake, baina tristeagoa espainol batek jakitea holako zerbait. Bueno, ez zuen esaldia amaitu. Horrek amaiera badu, arrazoiketa eten egin zuen. Zergatik izango da okerragoa espainol batek euskaraz egitea. Non dago zure nazionaltasuna alde batetik, eta bestetik badirudi esaldia hortan amaitzen dela dirudienez, jatorrira joan behar nuke eta ia esaldia osorik nola dan eta ze kontestutan, baina ez dut hori egingo. Agian esaldia hor bukatuta, bere hortan, ulertzen da Euskaldunik ez dela egongo inoiz, alegia basko euskaldunik. Basko guztik, erderaz da, esaldia ez da, horrek problema sortzen dizkigu basko euskal. Alegia, basko guztiak castellanofonoak baldin badira, bai, bestea izango da, produkto raro bat, tristea izango da, eta gure aurrean jarriko du ispilu bat, esan ez begira, nik, eta zuek ez dakiz ere esan nahi zuen horrekin, baina hor utzi zuen. Badirudi, errangabe doala, erdalduna inamobiblea dala. Alegia, euskaldun abertzaleak ez direla euskaldun munduko, edo nazionalismoak eskaintzen duela nolabaiteko aitzakia bat esatzeko, edo horrekin nahikoa izateko. Aberriaren alde nago, baina ez du euskera hor konpon. Batetik. Bestetik, badago, kontemporaneoa gure garaikide izandako batena, askotan esan izan duena, eta oso gutxitan aipatu dena behar bezala. Txillardegik, askotan edo bitan edo hirutan esan izan zuen, eta bere azken entrevistan, hila aurreko entrevista batean ere esan zuen. Estaturik gabe zaila. Eta estatuarekin ez da segurua. Baina, segi argumentazioa. Zergatik estatua edukita alegia, teorian, legeak gure alde, zaila. Hor, fraktura bat agolako, estatura eraman lezaken mugimendu politikoaren artean eta mugimendu kulturalaren, linguistiko-kulturalaren artean. Hoiek biak batera ez badira. Eta euskerak ez bai, alegia praktika politikoa, praktika linguistikoa bihurtzen ez bada, eta praktika linguistikoa, praktika politikoa, ez gera iritsiko liberaziora. Zer esan nahi zuen Txillardegik? Txillardegik esan nahi zuen, beak ikusten zuen Euskal Herria independiente posible hortan, egoera berdinean egongo ginakela, euskaldunok minoria. Horregatik etzen segurua, baina etzen ausartu hori esaten, zergatik abertzalea zelako. Horrek eragotzi egiten zion hori esatea alegia abertzaletasunak frakasatu egin du linguistikoki. Alegia kulturalki eta funtsean politikoki. Ze euskaldunok gizaki politikoa gara, ez gara euskaldunak utxik. Euskaldun multzo bat gara. Eta seguru asko botoa ematen dugunean egongo da tendentziaren bat. Bai. Su pregunta bat. Txillardegik erantzun ez ebana
Osartzen zara zeu erantzuten? Ba, orantxe egin dut. 700.000 lautitxoa betetzen dugun 700.000 horietatik, zarez, ipatu duzu, euskaraz bizin egin. 700.000 horietatik, zenbat zaudete prest, euskaraz bizitzeko. Eguntio bezala zer. Euskaldunon esparru politikoan dauzen alderdi biza, nik uste dut ez tabela sinistutak horretan. Ez batak, ez bestia. Biologia eta astrofizika ipatu duzuz, baina alderdi horre bizak, erruko dokumentuan, gazteleraz egiten daudez, eta euskaraz ipini, 700.000 horiek posik egon da itxesa. Eta behar da horrekin konformatzen gara. Eta horrekin konformatzen bagara, nahi horrekin 700.000 horietatik zenbat zaudeten prest, euskaraz bizitzeko, eta 2-3 belaunalditan euskaraz bizi da itxesa. Ikusten dodanez, 700.000 horietatik ez gaude prest bizitzeko, 600.000 ez gaude prest. Bueno, ez dakit, nik masak nola antolatzen diren, ez dakit. Bestela, aholkulari edo ibiliko nintzateke Podemosen edo lakon batean, zea bat, en fin, bizitza interesgarri bat eraman ahal izateko gure agin lori hontan. Baina, bai, arrazoi osoa daukazu. Horregatik, bueno, zean, ez da, eman dezagun, radikalenak edo abertzaleenak edo, en fin, konbatiboak izan direnak, euskera oso interesantea da ezker abertzalearen H. Bilduren politika linguistikoa, inoiz, nik ez nuen inoiz ikusi orain arte bota, betz izan boto, osea, boska, edo botoa eman, hori zen, baina oain, papeleta publizitarioak, lurrekoak dira, bota eman, bota, boska. Alegia, lehen ikasi genuena, desikasten ari gara, gu eta desikasarazten gure publikoa nolabait. Esaten duzuna, berdaderoa da, eta are gehiago beraien artean erderaz egiten dute kupulan. Liburua atera zuenean, Otegi, komentatu zen, hau da beste ateazien artikulo batzuk, zer dan, kusidade hori, erderaz lehenago, euskeraz baino, eta bar, eta bat. Bueno, indikadore bat ere bada. Konversazio batean, informal batean, etzen lagun artea, baino, konfiantzako jendea zegoen, eta batek komentatu zidan, bai, baino, eske kartzelan zegoen, eta ezin zuen, kondizio txarretan, eta bai, baino, aldi berean, kondizio txarragoetan, Fleurin Merezin zegoen, Mikel Antzak, 3 liburu batea zituen danak euskeraz, harek bilatu zuen modua, ez da arazo, kartzela ez da arazoa kontzientzia da, eta ez dago kontzientziari. Zean, ze hori, denon herria, un país compartido, bueno, alde batetik, interesantea da hori analizatzea, ez da? Alde batetik, ez dago mezu politikorik. Mezua eslogan publizitarioa da, ze un país compartido zer da? Berdin atera zezaken hori PNVek, PSOek, PPek, un país compartido. Gauza, inokuo bat. Eta gaina, denon herria, bai, noski, alegia, ja ez dago herririk, biztanleria dago. Eta, batetik, denon herria topiko bat, non dago txispa edo, non dago mezua erderan dago, un país compartido, eta gainera txistea dauka. Kontradiktorioa, denon herria baldin bada, ke hace el partido? Zertarako behar dugu partido bat, denona baldin bada, ez da? Kontradiktorioa da, baina txistea egiten du. Euskarak ez, euskara planoa da, denon herria, ez da? Compartido. Magismo hori, ematen da beti erderaz. Ez dago, zuk esan duzuna.
erdaldun batzuei edo ez dakiz zeini enkargatuko zioten. Euskaldunok zirkuito ekonomikotik kanpo gaude. Ez euskara, euskaldunok gaude zirkuito ekonomikotik kanpo. Hori barneratzen ez dugun bitartean eta zirkuito politikotik. Ez dugu aurrera egingo. Herritarra, gugan dagoen herritarra hil dute. Lenguarekin lotuta, hainbat esaldi azpimarratzekoak entzun ditugu, baina uste dut bat behintzat neuri geratu zen eta hala izan da nahi teziz. Goberna dezagun euskeraz, bizi gaitezen. Eta hori baino lehenago beste zerek esan duzu. Uste dut lenguarekin lotuta badagoela eta horrek esan duzu narekin durai. Jo, hitzegin ezazu pixka gehiago horretaz. Baina, bueno, sakondu zazu pixka. Ez que oso sakonatu ez klabe da. Ministroen zerrenda nahi duzu? Ez dut ekarri. Borobila da. Bai, erresa da, idazlea naiz. Baina gero hori esan dizut, nik ez dakit masak nola antolatzen diren, nik ez dakit hori nola egiten diren. Benetan sinisten dut horretan. Ez dala posible konfluentzia bat gauzak dauden bezala gure alderdi nazionalekin euskara dala eta presiotik hasi beharko genuke, baina hortarako euskaltzendiak ez du balio, ez dakiz zerbek, inork ez du balio, besteak beste, danak daudelako subentzioen bat edo besteren menpe. Ze autonomia hori da, gobernua hori da, hemen eta toki guztietan. Zea olagarro handi bada. Orduan, presioa egin behar da, ez dakit nola. Ez dakit nola egin behar den presioa. Agian talde autonomoak sortuz eta, bueno, kontestazioa, tal, erazarrera bueltatu eta beste kontu bat, zeharka aipatu duzu, baina ze iritzi daukazu soziolinguistika aspaldion euskararen normalkuntzarako teorizaziotik eta gero horretakaren praktika egiten diren enpresak euskaldutzeko planak, hainbeste eperik jarri gabe, epeak bai, baina beti luzamendutan, subentzion menpe. Ni daukadan iritzia da, lapikoan eperetan egoz gaitzaten gu geuz hartzen garela, eta igual zua piztu ere, bai. Bai, guztiz ados nago esaten duzunarekin, hortan moteldu gaituztela, baina nik uste dut orain 2-3 urtetik ona beste gauza batzuk irakurtzen direla maiztxo. Uste dut badagola kezka hori, honek ez duela zertarako balio. Alegia, elebitasuna sekulako trampa izan dela, ez dugula jakin izan baliatzen euskara potentziatzeko, gaztelaniakin baditu duela dana, eta subordinazioa daukagula beti. Euskarak eta politikoena garbi dago, ez da? Ez biatu inguna izpizka bat, baina politikoena garbi dago. Ez dute euskaraz hizkera propiorik, ez dute diskurso propiorik, dana da gaztelaniaren kalko, eta gainera masa baten aurrean hitz egin behar dutenean, azkeneko hauteskundetan bezala, mezu politikoa gaztelaniaz da, eta gero bukaeran egiten da euskaldunak kontentatzeko diskursotxo liriko bat. Hori, dano, ikusi frogatu dago, eta holaxe izan zen kontentzaz oso polita, baina mezu lirikoa zen guztiz, etzen mezu politikoa. Eta, bai, hortan zeanago, oso enpresena eta hori eta zaila izango da, seguru asko, eta ez dut mundu hori ezagutzen. Baina, esan duzun egoera
hori adierazteko duela urte batzuk izugarria izan zen. Gipuzkoako diputazioak 1.200.000 euro eman zizkion hiriko futbol taldeari. Zer erabili zuen hori emateko? Euskara. Zein zen kontratua? Euskara agertzea eta kamisetan Gipuzkoa euskararekin bat. Gezurra. Gipuzkoa euskalduna da. Gehiengoa eta borondatez beste ze asko. Nolabait eman dezagun Gipuzkoa. Ez. Gipuzkoa euskararekin bat. Beraz, mezu subliminala, Gipuzkoa eta euskara ez dira bat. Bat egiten du Gipuzkoak euskararekin. Euskara gugandik kanpo dagoen korputz mistiko bada. Gure gorputz gure eragitik, ez da gure mamia aialdek esaten zuen bezala, keba, hoi beste gauza bada. Bueno, jugada biribila. Markel Olano zen orduan ere diputatu nagusia. Eta, bere blogean eta bar, Gipuzkoarron baloreak ordezkatzen dituen taldea da Real Sociedad. Nola, izenetik bertatik hasita Gipuzkoako talde bakarra da futbolean erderazko izena daukana. Bakarra. Eta beraz, euskara aitzakiz, euskaldunak epelean ondo dago, dana beharrean gaudenez, edozen txerrikeri, isildu gaitezen eta aurrera, baina hori izugarria zen. Aldi berean, euskalgintzarako eta 1.000.000 eta 300.000 euro gutxiago banatu zituen diputazioan urte hartan bertan. Beraz, euskarari kendutako diru bat joan zen futbol taldera euskararen izenean. Eta gobernu aldaketak ez zuen hori aldatu. Baizea, baina botoek agintzen dute, eta koalizioak eta bar. Bestalde batetik, gure koalizio eman dezagun ze hori, ezkerreko, zentro ezkerre edo, zea, boterean edo agintean, boterean asko esatea da, agintean egondan leku nagusienetan ez du bere gain hartu kultura eta euskara, eari utzi dio. Konpondu adi zeakin da, tal. Ez dugu ezer aldatu nahi, eta, konpondu. Ez dut esan nahi, eak gaizki egin zuenik eta ezer ere. Baina, indikadore bada, implikazio ezarena. Zure biografia eraberazteko aipatu duzu Unamuno, behin eta berriro, hemen, Bilbon, hilero, eta ez bakarrik Bilbon, unibertsora zabaltzen da argitalpen bat. Bilbao aldizkaria, Bilbao periodikoa, Bilbao... Hor, 189 erdera batuan dago, eta Unamuno, behin eta berriro, agertzen da gure balore, gure zera, Bilbao da zure gure aferako. Eta, horre dirutza, atzean badago talde oso bat, izango balitz edozein periodiko Bilborako, baina munduan Bilboko balioak, Bilboko baloreak, munduratzen Unamunoen filosofia. Aitzaki hortan. Anakien. Interesgarria. Termino da kontzeptua hizkuntza gutxitua,
esaldi guzti honetan, non deko lekua lekorik bade? Ez dauka. Ze, ez da murriztua. Ez da hizkuntza murriztua. Hizkuntza murriztua da, gutxi gora, 4-3-7, Benito Lertxundiren kantua. 4-3-7, ez gera gehiago. Baina, danak gara, ze 7 gara. Multzo bat osatzen dugu. Hori da nik transmititu nahi izan dudana. Ondoko erdaldunen artean, menean ditugun hauen artean, aldean gutxi gara. Bai, baina multzo bat gara. Hasi gaitezen hortatik, ez murriztua gaude, ez subentzio gutxi ematen dizkigute, ez, multzo bat gara. Hori da, nik pasarazi nahi izan dudan mezua, eta multzo bezala kompletoa da. Eta eskubide batzuk dauzka. Eta gure hizkuntza transversala da. Zerak hartzen ditu. Eta hegemonikoa pagatzen? Bai, klaro, esan nahi dudana da, gu guztiok garela, erdaldunak ez diren beste zeo zeren subjeto. Gu gera, euskararen subjektuak. Gu, hori da, multzo bezala, barneratu ez dugunu.